Ikusentzuleko ongi etorri, zemuzate? Kaixo lagunok, beste behin ere, Tasio Zuduperen ubide xume honetan, kate koskor honetan. Eta bueno, ikuste zuen bezala, kamerakin estrategia aldatuet. Bai lagunok, bai. Hau ez da akatsa, hau ondo ikusten nahi zate. Asuntua da, kamera nahiko eskasa auketela, ez da inongo sekretua hori. Eta beti, bromak eta jantzumera izate ditut, adar jotzek, Full HD, ez dakize. Estrategia aldatuet. Pentsatuet, ez saiatzea HD kamera baten itxurak eman nahian, ez bideo hori jokatzea baizik eta kontrakoa. Kamera zarrago eta definizio gutxigoko baten plantak eitea. Txuri beltzen jarriet, VHS efektua sartu jot, eta nik uste, efektu politia dela, gaina, retro asko jokatze du kanal honetan. Eta, holaxe ez, zer deritza zue. Ez da inor sartu bengoz txaten, pentsatzet ondo dongo gala dana martxan, baina bazpare biraten got. Baitu, hemen da, estainu! Ongi etorri, zemuz geha. Bueno. Gaurkon bazterka saio berri bat. Ostia, ez dakit titulua ondo jarritan euken. Espero baietz, Gameron txiko webgunean zagartzeu, bai, bazterka uri gabeko herria, gameplaya euskaraz, bai, ondo. Dena martxan da adiskideuk. Gaurkon kriston poza, emateiten gauza ikusiko deu, estainu eta ikusentzuleok. Gaurkon bazterka, bai. Arkade estika gaz. Hau bai, mandu egaz, mozkor mandu egaz. Hau kriston katxarro ona da. Eta gaurkontan, honekin jokatuko bazterka. Ez dauko berez Bartxolo de Kung sortzaile bikainorrek. Ez dauka konfiguratuta mando aginte, stick, holako gauzantzat, berez teklatuarekin bakarrik joka daiteke. Bazterka, uri gabeko herria joko entzutetxua, baina nik hor estimetik egin diote jokalditxoa eta teklaua hauei eman eta teklatuko teklak joko banituzke bezala sinetxarazi diot ordenagailuari. Beraz, honekin jokatzeko inongo arazoik ez dauketu antxe horretan. Oen bai, ez da retro. Guazen hoen bazterka martxan jarriko dugu. Eta ikuste zuen hola. Txak, hau badabil, lagunok badabil. Eta honekin ja beste rendimentu bat emango zenei tekla batzai gustatzen, baina hau bai. Beraz, az gaitezen, nik uste oain gontan lehenengon pasaukoetela, jokua osoik. Eta beraz, berriz ja historia egia esan enaiz ondo gatzen. Beraz, berriz historia osoik irakurriko eta lehenengo saiakera meintzat. Eta bukaraino iristegean lehenengo saiakeran. Launok, ez dizuet erakutxe bendik jokua, ostia. Oen bai. Bai. Beraz, adizkidok, az gaitezan. Normala, noski, garbikera da dela. Eta hemen nahi bakarne guzta ezait. Bakit, nahiare aukeratu daitekela, nahi bakarne guzta ezait. Beti bakarne egin jokatzet. Ea ba. Ez duen ene herrian baizik ura desagertu urduri din arrenkura zabaltu dela. Ez dinat edatzen utzi behar, burua usteak sortuko dutun. Orduan, nontik az? Zer duen hori, ari gorri bat ez duen bakotxa, beste zonbait badutun eben gainti. Arien jarraikitzez, menturaz zerbait atzamanen dinat. Eta hemen azaltza zaigu, zer egiten duen ari horiekin,
Entzun naun, gor iza, gogozkatzen ari nizala, ez duzua ikusi. Izigarri ontsa, ez izgor, orduan norriz, susmagarri intzeitan. Susmagarria da. Susmagarria da, gizakia orokorren susmagarria da. Bakizue. Alambre zazpiturri nuzu, edo alambre zazpiturri ninduzun. Aspalditik etxerik kanporatu ninduzuen. Egia esan, Bartxoloi idatzi diot mezu bat abisatzen berri zingotela zuzenekoa gaur, oantxe bertan hastekoan itzala. Eta guain konturatzen naiz ze lotxa, xiberotarrez entzutea beak. Ze uzo lotxa pasaukon beak. Bueno. Bitxi dun, eta badakin zer agitu den urarekin. Behatu nauna, mintzo gutun hori, mintzo gutun hor. Ertzoara zen nauzu. Bakea emazu. Aharra txerkatzen deitan, borrokatu nahiz. Ola egin dezagun, urrentu ondoan bakean utziko nauzu puru. Ea ba, bagoaz. Bain, botoi badago shift dana teklauan, eta hemen jarrita duketua nire botoi eskura duketen botoi bat dezala. Eta horrekin mantxogo moitzea. Eta karo, guain ja hori hasieratik erabiltzen hasiko naiz da. Kusiko zu ez ondo jokaukoten gaur. Zerkadestikakin, beste historia da, Beste historia da, netzako asko aldatzea pelikula. Me cago en Dios! Hasieratik akatsa, lagunok akatsa. Despiste bat izan da. Konzentrazio. Eutsi. Hor da. Jak. Ja gai ezagun. Kontuz. Hemen jaztegea zehaztasun pixkat gehiago eskatzeigu. Ostia, eta gogoratu berde, aztikeria erabil dezake dala, Kaixo zital. Ongi etorri. Ez da norbaiten jokua, ez. Epa. Hau, Bartxolo de Kung. Siberotarran jokoa dugu. Ostia. Ufa. Aztikeria ez, adurkeria da barkau. Ondo koratuen momentu erabiltzeko. Nahiko zitala da momentu hori. Vale, lasaitu egiten pixkat. Ostia. Ondo. Norbaiten joku ez da iritsi oraindik. Baina, zer gogoa duketen hori ezautzeko joku hori. Ostia, zer da, hau. Baina ingo izuet kaso, chat. Maila hau pasatzetenen, baina txata ikaso egiteko mun izango naiz. Txata. ¿Qué pasa, chata? Vale, ondo. Kontu zoin.
zehaztasun ikaragarri estazio super gaztea. Oh! Hor, adurkeri erabili hori izan dut. Ondo, hasieran pixkate eskaz hasi naiz, baina epa, kontuz, vale. Hala, banuen zikluek eitzen dale beti. Segi zikluek eitzen kuadrata egoteko zital. Oitu beharra. Bueno. Erraz, bai, erraz. Beroa sartzen nahi zaite, ustet jertxe bat edo bi kendun goitutela. Bueno, biak fuera. Bueno, kamarakin indeten jokaldea doble maulerren Game Boy kamerakin intzun egun hartakon inspirauta dago. Biri eman zian desan hon, ni dauketen kamera eskasakin, zeatik ez olako jokalditxo batein. Baitu, guztu no. Asunto horrekin. Bueno, jarraituko dugu. Hortan bego, ez dit bilaskan denbora aboro galdu nahi. Zertako, ez dun urrenturik. Zerbait atzaman behar dit, enen nausiari eramaiteko. Ditoiek zerbait atzaman behar dut, da berez, baina dit ikin idaztegu. Mintzatzen honor, ua izango zala dieresiakin, behar dut. Enen nausiari eramaiteko. Eraman eta dena argituko nik zikuzu. Hoi dana, siberotarrez tutik jaken gabe esatik zuet, Arratsaldeon, guztioi, arratsaldeon, Ilargi. Bueno, Ilargi, kaixo, zer itzaizu kamarakin indeten jokaldi hau? Kuku! Ze moruz! Ez aiazue audioa ondo hon, por zerto, volumen eta. Pentsatzo behiatzen jo. Zer itzen, Ilargi? Kuku! Politia gabalda. Nik uste tira bat zindula, Bueno. Jarretzeko prest. Flipetan, audio netzat ondo do. Vale. Eta arke. Zerbait atzaman behar dit, enen nausiari eramaiteko. Atzaman behar dut. Eraman eta dena argituko zikuzu. Zer txerkatzen dun? Nor da ire nausia, uraren desagertzearekin zerbait ikustekorik badua? Erranditan, zazpiturrikoa zela. Arat abiatzen nun. Azkenean handenak laminak dutun, zerbait jakinen dine. Urduri zitan historia hau ez dela ainargi. Bueno, historiekin goatzat ez da. Bat maila amaitu duzu zure puntuak 4.884. Hori, asunto hori, azpiturrira joan behar duela handan laminak daudela, eta, uran desagerpena, ikertzen, hasi gea. Azpiturrien oiana dela uste dinat, bera non izaten alda haren etxea, bena non izaten alda haren etxea, lamina bati galtatuko dionat. Ai, parka, ez zuntudan kolpatu nahi. Lasai, ez dina xolik. Bena, lamina bat iz. Nor iz? Ele zazpiturri nuzu. Partatuko deitazu. Bena uraren eramaitera joan behar dit. Abai, eta norat eramanen dun? Zazpiturriren etxerat? Ez deizut iardesten ahal. Hortaz gain etxen zuteaz gauza zonbait entzun ditut, orduan ez deizut deus erraiten ahal. Lamak izango dute ur desagerketen arazoa, bai, Dalai Lamak. Zer dinote berriz ere auzoek.
beti ber gixan da biltzan, ondoko aldian entzunen nine. Orduan adio eta izan ontsa. Zaude, ez dinagu urrentu, non da zazpituriren etxea. Bueno, gutaz gaizki esak gaitu dira, auzoak, bizilagunak, zazpiturriko auzo hortako lami zerri hoiek, gutaz gaizki esak gaitu dira. Hau ez da hola gatuko. Ez dinagu urrentu, non da zazpituriren etxea. Ez deizut erraiten ahal. Orduan nitaz erraiten dena orai egiaztatuko dinagu. Ire buruaren babesteko prestiza, ez dit xantzarik egin. Guazen. Erronka gota jau. Lamin honi, eta... Bueno, eura mengo jau, ze kristo. Hostia, hemen tarte gutxi dago, Tasio, kontzentra gati. Tarte txoi emila hasi nahi duztak idea hona izan dan. Ondo, Tasio, ondo. Bueno, hobeto hain naiztek labaken baino, hostia, hauak hartu, puntuk diala. Hostak izardan. Indar gehi egiten nahi naiz botoia, Pasatzen nahi naiz pixkat. Lamiak atzitxean. Ondo reakzionatu dut Tasio gazteak. Horre adurkeria bota deu. Bota inbertzalako momentu hortan, beharrezkoa zan. Eta ben kontuz. Me caben dios! Hor nahi gabe eman diot. Nervioso jarri naiz. Egon etzait gaizki etorri egia esan. Hostia. A ber. Saiatuko ga... Opa. Vale, hor tartek topatu berdia. Tasio, maiok. Maiok. Ba, esan berra dago shooter hauetako bat izateko nahiko erreza dala, Ze hauek oso zailak izatea. Nik probatu dituten danak, klasikok eta ezagunak dianak, oso zailak dira. Eta hau, bueno. Ez da... Kauen dios, despiste eukietor. Edo ez dit eman? Ostia, bendu da. Ze bizitza mantentzen nahi naiz, epa. Bueno, urduritasuna Tasioren muturrean. Honek konzentrazio ikera harri eskatzo. Erreza dala esaten hasi naiz da. Oi. Kontuz. Treke. Doble maulerren treki kantuak asko gustatzen zaizkit. Oi. Uflarren emilen, bazpare adurkeri bat erabiliat. Eske, hostia, zer da, hau, Leon Andreok. Hostia.
Hostia, akojona. Ah! Bueno, pasa egin dau. Jo, eske errez hain naiz, Errez hain naiz egia esan. Aurrekotan bizitza eta dur gehiago gastatzen ditun. Bueno, norbait, ongi etorri. Erakutsi goizut norbait, arkade txupatxusa. Kriston katxarroa da, kristona. Kriston katxarro guapoa. PlayStationeko da berez, baina ordenadoreak ere balio hau. Everkeidenen funtzionatzeu, bah. Gusta nabil, katxarriñu egaz. Eta gaur lortuet konfiguratzea Steameako eta ordenadorea engainatzea, azken finean. Ordenagailuari iruzur egitea. Asko sobeto zabiltza bai arkadestikakin, ze libra da, Ze hona, hola baierki. Honekin jokatuko norbait estrelitzia zure joku batatzenan, honekin. Jak, gozo. Bueno, orduan orai, ene galtoer arrapostu eman beharko dei. Ene galderak erantzun beharko ditun. Laminek diozugu gizakiak bortitzak zidela, berriz diozut ez deizut erran nahi, bestelan berriz ere peredikatuko nizue. Ez, irabazi dinat, arau gorriek dioen bezala, arrapostua eman behar deitan. Badakit ez nizu arauetarik eskapatzen ahal, zazpitu irren etxea bide horren buruan duzu, ez duzu hain urrun. Zigarri ontsa, eskerrik anitz, adio eta izan ontsa. Bale, bagoaz zazpiturrira, besteak abertitu behar ditut, labur bidetik joanen niz. Labur bide hartuko, bestek abertitu, eta guiristeanako, defensa prestatu izango. Gutienez, ura atzaman dut, laster askatuko dut ene etxera zale utzultzeko. Ze azpilanetan ariz, ni deus ez, baina zuek, zertako ura atxikitzen duzue, normalean zazpiturriren etxeak ura banatu behar din. Bai, hala da, bena gure nausiak zigortu zutune, eta uste dinat merezi duzuela. Zertako merezi, denek ura behar dinagu, eta marik zuen etxeari uraren banatzeko ardura eman zinan. Gizaki batek nausiari altxor bat ebatzi dion eta hortakoz kexatu dun. Utzuli ezozue eta ura libratuko dinagu. Ez nuen harritzen gizakiak lotxorrak ea. Gizakiak oso lotxorrak. Eta maltzurrak ebai. Eta zuen mespretsatu gutuzue eta zinan neurriekin gehiegi egin duzue. Arats, bidesi dora, hola bai erki? Dio hilargek. Bueno, eta zuek mespretsatu gituzue eta zinan neurriekin gehiegi egin duzue. Ea ba, borroka. Bueno, kontuz, Epa. Hostia. Despista binaiz, hostia darrapa, o... Hostia. Hemen... zulo bat opa berda. Vale. Venga, ez etxitazio, Hostia. Asunto hau ja... Asunto oso serio jartzen nahi da, Joder. Beste adurba, hasta dut. Me cago en Dios, zer da? Hau nola pasatu non aurrekon? Me cago en Dios. Kaldu duzu? Berriz jokatu? Puntuen taularako. Cago en Dios.
Esan egia norbait sartu da eta narruizuzo garri zea. Bai, joder. Halako erreferente bat sartua. Shoot 'em up bullet hell mundu hontan. Kauen dio, Osa, baten okertu intzaita asuntua, Ea ba. Berriz jokatu emango jau eta aber nola. 3 kredito dauzket. Guazen. Venga. Adur bat. Eutxiko dio. Eske hemen adurrakin ez balin ba, nola aguantatzat. Ai, kauen dios! Jode, hor gertura hoi naiz katxarroiak hartzea eta kakaztu indat. Me kauen dios, Oh. Kontuz tas. Hostia, zer da hau. Joder, ezin datela eskiba hau. Gora joan behar dut, ez? Nik uste gora joan behar dutela eskibatzeko. Horratzen jartzen ez da estrategia ona. Eutxitaz! Eta nola... Kasu honetan, hortik pasatzen naiz, jode... Komplikatzen nahi da asuntua, kontuatzat ez? Jode... Bueno, pasa ahí, fase, oze kristo. Zehaztasuna... Pero oie, puska bertzean igual. Hostia, me cago en dios. Zema komplikatu asuntua. Eta ez dala bukatzen? Ah! Hostia, zer da hau, jaun Andreok. Pasa ahí, fase, pasa ahí. Hemen gastatzen nahi zela nire aurrezki danak. Me cago en dios! Bueno, zer da hau, jaun Andreok. Bueno, a ver, fase hau noiz arte da. Ufa. Buah, pasa deu. Gorra izan da, Bueno, fase guzti gorrak izaten nahi dira. Ala. Bueno, honek impresiona hauita basieran, negro ez da inbesteako. Oh! Me cago en dios! Berez galdu betela? Ai, ama, erreza zela entzun dizu esaten jokuak. Buah, kreditu, bi kreditu gastatu ditut hemen, Asunto txarra, lagunok. Buah. Pasa ahí, fase, Sí, asunto txarra. Buah. Vale, hemen adurro bat hartzeko aukera daukeu. Kontuz. Me cago en la hostia, azte tartu. Joder. Hostia. Joder. Zer da hau. Gaizki pasatzen nahi naiz, Pasarte honekin. Musika politia, baina jokoa asko zaildu da azken boladan.
Bale, hemen puntxua harrapatuta ustez. Zehaztasun handia behar da, baina hor gaude. Kontuz, tasio, kontuz. Ai, ama, ufa. Kontuz, zer dau. Bueno. Kontuz, Bueno, susto hartu eta nintzen hainbesteko. Kontuz, ez tomaten hainbesteko danik. Esku kriston tentsion dauzket. Bale, hartu balen bailan. Bale, kontuz. Bueno, asuntua zaila jartza balin ba. Hostia. Buah. Komplikatzen nahi da, asuntua, Zenbat adur bat ez zaidatzen, hostia, kontuz gaina. Hostia, bain. Buah, zer da hau? Baina, ez hostia hau? Maioko bain. Bueno, 3 aduro duzkeu pasatze deu. Buah, neskeia kredituak, buah. Kontuz... Bueno, zer da, hau? Musika oso na, Musika pasada da. Hostia. Komplikatzen nahi dala ba asuntua, Zate izuet, Eutxi, tasio. Ai, ama. Buah, milagroa, Justu pasat. Sustua. Ala, zer da, hau? Bueno. Bueno. Oso politia hau, Beste trentza horiek sortzeia. Kristona jokua, Bai, gaizki pasatzen nahi momentu batzutan. Buah. Adurrik ez gehiatzen, Kontuz, oain tasio. Arau pasatze daun, Ez zaila ematen momentuz. Vale. Zenbat! Buah! Rafa gau aguantatze daun. Ez dakit nola lortueten. Kontuz, tasio, kontuz! Buah! Ikaragarria. Nere buruakin harrituta. Ikaragarria zudupe. Bueno. Hau ya. Bueno. Ze politia musika, Ez dauka pixkat euskal eta oriental kutsu bat aldi beren musikak. Herri musika... Puntxu bat, hola? Hola. Buah, kakea.
Bueno, zer da, hau. Ufa, zer da, jaun Andreok. Ba. Vale, adur bat gatz zait. Ufa, gazta bemerko eta. Zer zue. Zer da, Mucho! Komplikatzen. Broma gutxi. Lehenengo 2 mailetako musika ez da nire gustokoena, baina besteak politak dira. Epa, TFE, ongi etorri. Ona, Tasio, ona. Bai, ez dakit aurreko noneaino iritsi nintzen. Nik uste dezetz. Ez dakit, seguro. Ea ba, ire eskulturak ederrak ditun jarraiki lanean hobetzeko. Orai ura aska ezan, zaleska etxera itzuli nahi nuke. Ez dakit, zaleska zer dan? Ezin dut, nik ura biltzen dut, bena nausiak adurkeria erabiltzen dizu ura etxekitzeko, eta ezinezkoa zitazu horren kanbiatzea. Prefosta, ez zunen hain aixa izaten ahal. Norat joan behar dinat nausiaren atzamaiteko? Bideo hori segitu behar duzu. Eskerrik anitz, gero arte. Bale, 3. maila. Amaitu duzu, haupa, zure puntuak 11.827. Ez dakit zeman maila engoian. Ea ba, non ote da elek aipatu zeitan gizaki hori, ebentik urruntu behar dut. Eiderrek atzamaiten badu, segur ere eoko du. Nork nor eoko du? Eotu, ze xeetu txikitu ez? Zaletasunez, irrikitan egon, alegia. Betxo. Izan leike, etxea juteko zaleska zehola ez? Ondo norbait. Eia ba, jintzira, zure aiduru nunduzun. Ebentik joan behar duzu, zazpiturriko nausiak gizakier erra badu. Gure zaizeola, eta hemendik aldein behar duzu, ze nausiak gizakien kontrako erra dauke, amorrua edo asarrea. Ni ere joan nahi nun, bena lehenik mundua bere orekalat utzularazi behar dinat. Justoki zertako ire nausiak ura etxikitzen du, bere altxorra ebatxirik izan zela entzun dut, segurrenik horren zizun kesu handi batetan sartu. Ez da posible, nola eginen du bere altxorra gabe, izigarria da. Nitaz trufatzen ari zide, hortakoz munduaren orekaren kanbiatzen ari zide, sartzera utznezan, hitz zonbait erran nahi dionat. Parka, bena, ekiratuko zutut. Epa. Bale, hau nik ustet azken 2. fasea izango ala, eta azkenengo aia nagusia izangoa. Bueno, historia aldetik, me caben dios. Jokagarritasun aldetik ez bezala, historia aldetik nahiko simple dela esango nuke. Azken finen hori. Laminen nagusi horrek ura gorde du betzako, ez du ura desagertarazi du. Eta zeatik, bere altxorra lapurtu jolako gizaki batek, da gizakikin asarre daude gizaki mitologiko hauek. Eta gu, nagusi horren atzetik goaz, da tarten, me caben dios! Xiliko nahi, Tasio. Eta kontzentra, adi. Ostia, baina azkar etortzei hauek. Oi! Kakazarra, hoxe. Gaizkin abile. Bi bizitza gastatu ditut, adur bigatzaizkit, Larri da, Tasio, larri! Zenbat aguantatzen duen adur arabilik gabe. Ezin detil, zeiak kredito gastatukoet.
Eutxe eta zio. Opa, gerturatu entzaigu, kontuz, kontuz, hemen, buf. Asuntua nahiko seriosa da, dagoeneko. Te. Kakazarra. Buka entzazke kredituak. Edo? Zein dut? Caben Dios. Usted kreditua buko zezkitela. Me cago en la hostia. Historia simple da, baina uste baino gehiago atsegin izan nuen. Jode, hostia. Zenbat inditut. Ez dut nire rekorraren? Kaka, eta gaizki dazten egin ez gainea. Ez! Nola datzea? Kakazarra. Oire baldeu. Jo, nola datzea iteko? Hola. Bueno, tasio. Sudu pezarra. Teklaua berren arkadestikara beltzaren itzan idaztekore. Totoa, tasio. Totoa. Joder, ez deula pasatzen gaur, Konturatzen sarie. Joder. Zuri norbait jokoa pasatzea asko kostatu zaizun. Caben Dios. Pentsatzen non pasaiten nula gaur. Mendiaro. Bueno, venga. Berez, asko taratu eta dana irakurtzen nitzalako, baina testua pasata seitu nitea. 10 minutun inda dago, partida. Beraz, az gaitezen berriz zere. Ea ba. Baina, enau azken bosen egoendik, eta igual baina azken bose iristen naiz, baina pasa zaila dakusat. Gatx dakusat. Hau hendikan erreza da, hasieran. Venga, komplikatu itea, asuntua, eta igual ez dut pasauko gaur, Ez dut nahi, hemen peinea desanimatu, baina ne burupa bai. Lehenengo fase hauetan, lasaitasun osoz, ez dugu adurrik erabilita ezarrengo, eta ez da hil ere. Lehenengo bosa limpio, inberdu. Garbi. Hostia. Hostia. Batzutan hor behian eute ez da estrategia ona. Bestetan bai. Kusin berda nun sortzeian utxune gehiago. Eba. La konzentrazio ikeragarri eskatzagu. Hor da, sudupe gaztea. Kakazten dut, shift soltau dut eta lerdoa, ergela, partaburu galanta, xio.
Joder. Ostia, lau adur, Lau adur akumulatu ditugu. Gozo. Batera bilen gote. Ze, ostia. Ez dut probatu norbait. Ez dut probatu, zailtasun modu erreza jarrita, eta ez beste pertsonaia hartuta. Zer da errezagoa, ezta? Bueno, erreza jarrita ez da zalantzaik, beste pertsonaiaken. Kontuz. Hemen trukuilo hartzea da. Pasarte hau ez da zaila. Ja bai, arrazoi duzu norbait aztuta neuken. Me cago en Dios! Deskontzentrazio galanta. Bueno. Zer da, hau? Horre, burua galduet momentu baten. Eutxitazinho. Ufa, nun sartu naiz. Zer deu? Telefonoa joka idala usted. Horrek deskonzentratu inau, me cago en la hostia. Bartxo lozan erantzuten ere mezuak. Ze esateu? Zure zuzeneko Instagrameko historia bat egin aldut, otoi, noski, Bartxolo, noski. Jarra ezagun, ostia! Asuntua ez da horreza, Beste pertsonean min handia goiten du, baina apuntatu behar duzu. Probatu aldituzu zailtasun modu errezatzen, ez den nahi pertsonain modua, ez den nahi aldatu. Zer honekin ohitu naiz da, eta... Ama, zer da, Jon Andreok? Pasarte hau zaila da. Bale, hemen inberdena... Iesein. Ezin da bala tarten sartu eta zio. Ama, inde guerra. Ze gaizkien izan oain, Jon Andreok. Ze pasatzen zait. Nekaui naiz igual, ez, zailtasun normalen ez dut pasatzen ni pa dios, Buah. Venga, beste adur batekin. Hortan bego, ez dit bilaskan denbora aboro galdu nahi. Zertako, ez dun urrenturik. Zerbait atzaman behar dit. Bueno, hau historia bakego, aurra seiko dau.
Eutxi. Ze polilla piano hori, Ostia, adurrik ez, Eta bizitza, bueno. Zinberet, kreditu bat gazta bila hemen? Bueno, ze gaizki nabilen, Ze gaizki nabilen. No hit itez balin bat hemen. Oso gaizki nijoa, ja. Bueno. Buah. Urtanta mota hauek dira okerrenak, Mantxoi joaz, baina... Ez dakizu zein gogoen, Zailenak dira esan nahi dut. Bantxe momentu enten ez, baina... Baina shoot em up eta zaletzen nahi naiz. Bazterkai esker. Norbaiten zaletasunai esker. Everkei daukitzai esker. Eta oin dala gutxi jokatuet Ikaruga, Dreamcastekoa, eta zer da hori? Ez dut 2 minutu baino goio irauten. Eta Truxton, asko guztaz zaidu baita, Everkeiden deskurritu non. Ez neuken adurrik. Habein dio. Truxton asko guztaz zaidu baita, baina oso zaila. Gero denbora gatza balin bazait bukaeran, igual ingoete Truxton saiotxo bat, zoia guzteko. Klasiko batera guzteatik. Asuntua zaila hau, Oso zaila hau. Venga. Gaina adurrak erabiltzen bat ere lotxari gabe. Esan inberdizun adurra erabiltzeko eta etzen nun. Hala xegatu naiz bat, tonto. Venga, hautsi. Segatuko adurrik ez erabiltzen fase honetan, talen zaila. Eta ia partida egin dioten hasiera kaskarra pixkarra montatze duen. Eta bestela norbaiten aholkoait jarraiki, errezen jarrikoet eta nire... bizitza rekuperatu dut adurrare bai, Venga.
Kontxo. Kontuz. Me cago en Dios. Justo hor. Buah, zer da hau? Buah. Vale, utzi. Ufa, justu, A ver, aurreko baino zailago bihurtu da partida, ze hostia. Adur bat bildu dugu hor, ondo. Saiatuko gara ez erabiltzen. Buah, kakazarraindet, hostia. Zetarte gutxi dago, hosti. Tentsio armailetan. Vale, utzi diogu hor. Venga, 3 bihotz, adur, Ai, zer da, hau. Vale, estrategia hemen ze, gorazio jartzea? Hostia, no jodas. Me cago en Dios. Era, zer da, hau? Ala. Oi, ama. Bueno, ez dutela 5 segundu irauten. Larri nabil, dizkidok. Oso, larri nabil. Vale, hauek eskio emertzean. Hau nola zan. Bueno, gaizki hasi gea. Oso gaizki nabil, Ufa. A ver, nundo de tartek. Joder. Ufa. Truko harrapatzea zen, Baina, reakzio pixkat. Joder. Bueno, kredito bat gastatu dugu. Oso larri, Bueno... Txiki horiekin ez dago asmatzen, Adur danak erabiltzen... Desastre... Ze gaizki, pasarte bat hor gaina. Nere amez gaiztoa. Jode, ze gaizkena bilen jaun Andreok. Hemen truko egal hauek akatzea aurrena. Gero gehiago botatzeitu baina. Ze pasarte zaila jaun Andreok. Bueno, zer da hau?
Sufritzen gaur tasio. Sufritzen. Eta ezkio balak iristen la hostia. Joder. Ez teula, katzen. Venga. Gozetzen nahi naiz. Gauzein momentotan afaltza jugunez. Ufa. Jo, ez getzezko balak iristen zerri horri. Ustez be, zen azkagarrian. Ja kontua alduet gaina zenbagarren mailan gauden. Lehen hau pasau indet eta hurrengo nil naiz ez? Okorez bana hirugarren izango. Epa. Bueno. Venga. Animatu pixkatazio. Hostia. Bildurgarri ja asuntua, uste nahi naiz momentuz, Ez dakit nola, baina. Ai, ama. Kaka! Hoxe. Hostia. Txarrize. Bueno, zer da, hau. Ufa. Vale, haulen. Hola, pasau dut, hemen jarri eta taka. Usted azkeneko kreditu nola ya, Kakazarra. Gero doble moler egin behar du, Splinter Cell Blacklisten amaiera. Vale, aurelen lortu deu. Ez da hain dramatikoa izan azkenan. Boa! Caben Dios! Hostia! Zer da, hau. Zabezki nabilen.
Ze gaizkin abilen jaun Andreok, ez da bukatu hendik. Ostia. Hemen treste trentzatxo hauek. Ze bolet hau. Gustat hilzori naula. Jaun Andreok. Ostia, bizitza bat. Heldu jo gorri eta zio. Ni gustatzen benila izela lehena. Heldu jo gorri eta zio. Bueno. Hau ze? Ze asunto dugu hemen? Ze pasau da? Hile naizela eta nahi zenteatorein. Bueno, 3 adurra hauekin ja eutxi merdiago, Eutxi eta zio, eutxi. Hostia, ez dela bukatzen, Kurtzila. Azken lilia. Ostra, fase bakoitzak izena aukeo. Eta zen ez konturo, oin arte. Vale. Eusten, Momentuz. Ba, hori ez. Beste fase bat balin badau, gildan hau, Mucho! Vale, hori gura aska ezan Zaleska etxera utzuli nahi nuke. Bino ezan ze, irrikitan egon alegia. Eta boroi urdin bakarra uste mazut denak zuntxitu beharrean, eske ezin dut ez zuntxitu ze tiro batzuk automatikoak bezala ja. Oe largo. Bueno, ba... Hemen laugarren maila eta asuntoa txarra, Adur bakarra ustete kreditu bukatu ditutela. Bueno, saiatuko ba. Kaka. Kakazarra. Bukatu da partida lagunok. Tasi sudupi. Bueno, azken saiakera ingoet, doble molerrek ez dit ezer esan. Doble molerren zain gaude berez. Doble moler zea bil. Ez du nire audio antzunein. Lanen nahikoa, oztakit. Baka nire ez jagintasuna. Bueno, azken saiakaren goete errezen. Ia lortze duen gehi aurreatzea. Bakarrein jarraituko norbait. Ea errezen asko aldatzean asuntua. Asunto gorra, Errezen lortuko du pasatzea eta historia nola amaitzen dan jakitea. Zergatik ura desagertu dan. Bueno, altxorra lapurtu geniolako, ez? Iturri... nola zen?
hortako jaunari, nagusiari, edo laminen nagusia, edo zertzen. Fase bakoitzak izena dauke, hau borobilaren itzulia da, borrobilaren itzulia. Bueno, ez da asko zerrezagoa. Agar. Ez zait errezago iruditzen momentuz, Berdina, iruditzen zaidala? Igual kredito goi emate ditu edo... Zein da desberdintasuna, norbait? Zailtasunakin? Momentuz berdina iruditzen zait. Ostia, negatzen egin ez, eske joko partida motzak iteko dira. Ostia, erreza eman diute edo ez? Ba, ez da. Momentu dauket. Txata bakit itzaiten nahi dela, baina zindet irakorri momentuz. Gautxita xio... Komunizai adurrak biltzea, ez hiltzea, ez bizitzea gastatzea hemen, lehen tontakerin bat indet. Eta fase bakoitza zer dan hasieratik pixkat irakurtzen jakitea, batzutan enez kontuatzen da gero bakit nola jokatu behar da, baina lehenengo momentu nire egiten ez 2-3 aldiz igual gaina. Asuntoa borobiloien gandik urruntzea. Despiste eukiet, eske ez nago, konzentrazio arazoa dauzkat. Kaben dios! Ez da errezagoa ni pa dios, Buah, eske ez nabil, hostia. Ez nabil ondo. Kristua. Tira, benetako amaiera lortzeko modu normalean eta kreditu bakarrarekin garaitu behar duzu. Bai, hoizea lortuko etnik. Ez zitzaidan iruditu sekulako ezberdintasuna zegoenek zailtasun moduen artean. Zailtasun placeboa. Era bat, Era bat, Bueno. Buah, eske ez nago, ezin dut pasau, ze ikustezue galdu inde dira, konzentrazioa, nekea... Bueno, que va. Fuera. Ja, ezin dut, lagunok, beste batek utzi gorkoet. Ez dit ematen. Gozia, bai. Doble maloren espero engatu gorko du. Bueno, ingoetena... Erakustaldi bat, beste shoot 'em up klasiko batzuna, erakustaldi txoengo dugu. Irteera, oin utziko dugu, tasion kamera bikaina. Kuku! Zer itzai zuen ere estilo berria. Ostia, argi gutxikin nago, hortaz kontura nahi zuen. Iluminazio gutxikin nago, baina bueno, total. Ez importa, ez? Palo que hay que ver. Bueno, a ver, saiatuko nahi zoain. Steam, Lutris, RetroArchen sartuko ga. Eta jarriko izkizuet bi joku. Bat, ikusteko zenbat irauteten, Bat, RetroArch, ez da ikusten oz, Ze Kristof pasatzea RetroArchekin oen. Bueno, jartza lima du pantalla ikusgai, honen hau izangoa bai. Gara, hemen tasion kamera. Ez da murriztuta. Gaizki, bueno.
Momentutxo bateko da, Games, Rams jarriko izuet horrena, Dreamcasteko. Dreamcast nuntza du, Dreamcasteko Ikaruga jarriko izuet. Ikusteko zenba denboa irauteten, Harrigarria da asuntua. Harrigarria da asuntua. Gizon joku guapoa da. Baina, ea norbait kontoko nazo berzuk jokautu kezun oso. Kriston joku guapoa da, baina, bueno, ez dut irauten, baina ez da... Ba, harrigarria da, ikusiko zu, Hemen daukete emuladoren, Dreamcasteko emuladoren, da gero, aparte PlayStation laueako digitalen erosi nuen, nola, ikusi nula PlayStation Store nola oso marke, ez dakit, €4 erosi nuen. Gitu, errezen jarriko dugu, berdin da, berdin da, Jata... Erosi nuen orkesto moti dauta, baina zeta gontatzen duen. Hemen oso kuriosoa joko honena, bi koloretako ontzi edo orkari zeak daude eta gure koloriare aldatita. Nik demo probatut pixka bat eta sekulako lioa egiten naiz polaritatearekin. Hoi da, polaritateen asunto duke, eta nahi oso guapo eritzait hori. Zaila da, baina bildurgarreki zaila da. Ni baket noaino iristen nahi zen momentuz. Ezin izan dut gehioin. Nola, ikusiko zua, 2 minutu gola eta gero ja pasarte badago. Oin urdinak, ena bakatzen, ni urdina nahi zenen, urdinak ez den min egiten. Eta gorrik bai. Takotako alrebes, aldatu indaik momentun. Tak. Oso guapo da. Pena bat eta inzaila izatea eta nik alako demora gutxi irautea. Goi aldatzen zutak. Gorria nau. Eta gorrik ez den baten. Behitu zondo nahi izan jokatzen. Kusiko zu hemendik minutu batean nola egiko nahi izan. Hemen adibili behar da. Gorri. Hostia. Pasarte hau pizka komprometitua. Uste temendik nahi zela pasatzen ja. Vale, pasarte honetan hiltzen izan beti bai. Vale, ben gorrik eskego berdia. Igual, bazterkan entrenatuta gero hobeto nabil, Azuk demoa proban zenun norbait. Jokoren demoa hau, Ostia, ba, honeaino, honizala inoiz iritsi ustat, ez, hemen hiltzen ez beti. Hemen hiltzen ez beti. Zue, pasa guen dut? Inoizen izan hain urrutira iritsi. Ibaios, otxaldeon. Gaurkoan oso ondo ikusten zaitut VHS, bai, ez di plataformako demoa. Ona eta zio. Bai, aldatu indut estrategia kamarakin, Ibaios. Ostia. Beitu.
Beitu, despista naiz minutu bat, eta bukatua. Gustaz ez zenbat aguantatzeten. Bapez. Oso importantea hau jartzea. Tas. Ta guztua gatzea tazio. Baina ez, baneuken kreditua jarraitzeko. Baneuken kreditu jarraitzeko hendik. Baina ikustezu, ja asuntua ja oso komplikaba dago. Eta enutzen inoiz iritsi honean baina iritsitare ikustezu ez zenbat irauteten. Bau, oso ja. Alare, uste baino gehiago ez aguntatzen. Nik uste errezen jarrita kreditu gehiago darela, eske bestetan enoken kontinuurik. Hori da errezen jartzen desberdintasuna, ze gainontzen uste iguala dala. Nahita kalitatea jetxita, dena hobeto, bai. Pasau indezula. Bai, ez, harrituta, no baino bizten nahi zen. Hala. Ez, hostia, honea iritsitanen. Bai. Honea iritsi nintzen atzo ez. Bueno, bai, atzo, ez. Zakin doiz, azkena joko honen playan honea iritsi nintzen. Había asunto fuertea, Oan bai rekorreiten enizela, nire buruana. Bueno, nahiko agarkoz, Nahiko agarkoz, ja, agobiatzen hasietan hau. Beitu, ingotena da, azken saio ingo dau. Azken saio ingo dau. Eta jarreko ez Truxton. Kriston, joku guapa Truxton. Kusiko zu ez joko edarra dan. Klasikoa. 1988. Txoin hemen jarriko tizkarretan hobeto. Joder. Bueno, tazio txikituta, nahiko. Hau kriston joko erra da, baina da, zenba kredito jarriko dugu. Venga, bi zenekauta nau. Eta, bueno, bi kredito ginen dugu edo, parean minutu edo. Klasiko. Korreko auto eman diot. Kriston joko erra iritza hau, musikare bai. Baina, oso zaila, nola ez. Hau arcade bersioa da, gero Mega Driveko bersioa dago, errezagoa dana, baina bastante itxusioa. Nire gustuako. Vale, hau, bueno. Ya está, zast. Lehenengo obstakulua. Musika oso guapo dago, bai, hoxe. Joko hontan, egia da, bazter, arrazo dizu, Ibaioz. Nik uste erdiko puntua dala hemene. Ontzi osoa ez da erdi... Me caben dios. Igual, bai, ez dakit. Norbaiteko beto jakingo hori. Vale, hau da pasarte oso dramatikoa. Ikustez be? Ez detela asmatzen? Ya está. Continuo. Zeran neukela kredito bat. Pentsatzet hortik asteala, ez? Osiratik hasi nahi ez.
Ez hemen gabe, bai, ondo. Bale, oin, tiro hauek, oin da momentu dramatikoa. Bale, hor pixka da alboa jumer da, oin erdin gehatzen izan tonto. Askotan trukilo jakitea da, me cauen dios. Eta tonto ez izateare bai. Eta musika kristona da. Ez dauket eberkaiden oaindik Ibaioz. Eberkaiden deskurritu nun, jarri zuelako bueno. Oain erantzun behizat, hostia. Beste gabe, jokuk erakustea zan pixkate. Nola zeitu niltzen izan ba, minutu batzuk hor pasatzea. Bukatu da. Jaun Andreuk. Fuera, hostia. Jaun Andreuk bukatu da. Hago bione azkenako, zortzik dira. Yes. Bueno, zue irantzun eta bani joa. A ber, zesatezu. Musika oso ona. Hau ez dakoazu Eberkeiden. Ez, Eberkeiden deskurritu nun, joku hau. Ze Eberkeiden... Oan ja ez, lehen zeon Game of the Month eta Highlight of the Month eontzan baita, bueno, hilabete baten joku bat probatzen ustez izuen. Eta joku hau Truxton eontzan, eta Tobi ziago nintzen hilabete hortan. Eta autoa plan, arkade, kartutxon dago, eta guandik ez da erosi baina erosiko eta momentu baten kartutxo hori eroikoa. Nola ez. Eta guapo da Truxton, bakarren eske... A ber, joko hauek nahi asko guzti dezkidu, baina imposiblek dian entzako, osea, gehiagizkoa asuntua. Eta hori, lehenko guatu nintzen da deskarga behin nuen horre zea. Arkade bersioa. Berkeiden dauna iguala da azken finean, bersio hori da. Truxtonen kalte kutxa erraldoia omen da. Ikarugan ordea txikia. Banekin norbaitek zoze jakin gozula horri buruz. Eta ez da markatuta egoten, asko zailagoa da horrela niretzako behintzat. Bai. Ondo horre zean bazterkan puntu bat dago erdin, ez? Eta bakizu puntu hori dela. Gainontzen, bai, pixkat zailagoa da nik uste. Bueno, lagunok. Doble maler etorriko alakon, baina nuze. Gaur nahizun behakin bere jokuan blacklisten amaiera. Baina igual lanetik biondu atago zen, oso izango. Joko berri hauetan, 2000 urtetik aurrera, batzutan markatua dago. Bestetan, ontziaren diseinuak berak dauka diseinuren bat. Bestetan, hor konpon. Hor konpon, Mari Anton. Bueno, dizkideok. Eskerrik asko, horretatik beste behin ere. Indeu, bazterkan bigarren saioa, ezin izan dugu bukatu, nila nekau naiz, enetan errendimentu hona ematen, da, bueno, bukatza erabakiet. Gero Ikaruga eta Truxton ikusteko aukeratxoa izan dugu, nolako dian ikusteko zikira joku horiek. Horiek bai zutela inoiz pasauko, eta bazterkakin ez dakitze esan, Zaila ikustet asuntoa, Errezen jarrita ez da zer aldao. Eta ez dakit lortuko, eten pasatzea noiz bai nik joku hori. Historia aldetik nahiko nuke bai azkenengo bosa ikusi, bai historia nola bukatzean. Eta misterioa argitu, Bueno, esan dit norbaitek amaiera ona lortzeko kreditu batekin eta zer gehiago zen, pasau behar dela, hori ez da dinez lortuko, hori garbi dago. Eta... Ze guapo da hon nire efekto berria. Zeritze dize. Ni oso gusta, no, movida honekin, Ni gustat kiston toke eman diola nire kate xume honi. Igual, hainbeste desenfokatzeare gehitxoa, ez? Baina, bueno. Manipulau daizke, zea kontrolak VHS efektu honenak. Saiatu nahiz pixkate ondo jartzen, baina... Ni gusto, no? Bai. Saiatu gehixio beste batean, erraz esate hori ilargi, visual novelak jokatzeitun alfer hori. Polita, beno, nire ikusmena sufritzen ari da, baina ez da zatarra. Ja. Bueno, pixkate bestaldea behirau. Igual saiatuko nahiz pixkate
ez hainbeste borrosidadekin jartzen urrena. Baina, guztan... Bueno, lagunok. Ba, agur esan izut, bani joan faltzea. Ea dagoele molarren zuzeneko ikusteko aukera izaten duen. Eta beste bat arte izan untza. Haupa Artiolo, haupa azterka. Adio, adio, adio. Barkatu! Bani joan, baina zein azalduko eta doble mauler. Double politeness. Kaixo agur, double politeness. Hau ja bukatzera doa. Eta double, ba, zure zuzeneko ikusteko gogoz gehatzeka. Txera iritsi berri. Ba, beste ordu bete orain. Iepa. ez, bani joa. Double politeness ikaso egiteko zen. Blacklisten amaiera ikusiko dugu, Leicester, ezta? Bueno, ondo izan.